Hortxe! Oraintxe gatoz! Iepa! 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 Lotz, zer egingo diogu eleri? Ea, zer gustatzen zaio, izaskunezke. Hai, antzerkia, sukaldaritzaleak eta kasko gustatzen zaizkio, mai jolasak... Pots, guk bai, zin ditugu gauza horiek egin, beste zerbait pentsatu behar dugu. Musika ere gustatzen zaio, instrumentu bat egin genezake, piano bat adibidez. Pots, Xabi Soundek detalle bat esan du, ez mirari bat. Ba, loreak? Loreak, bai. Loreak egingo ditugu. Az gaitezen! Iepa! Balotz, egin behar dugu borobiltxoa badakigu, Begira. Bai. Hemen egingo dugu. Ondo egiten zaizu? Buena, zondo. Lore polit bat egiteko, kartulinazko borobil handi bat beharko dugu. Hau, 2 aldiz tolestu eta moztu egingo dugu. Ondoren zabaldu eta borobil erdira arte beste mosketa bat egingo diogu. Azkenik, bildu egingo dugu. Ai, zuzu zaintzen. Jarraitzeko, kartulinazko laukizuzen luze bat moztuko dugu eta erditik tolestu. Mosketetor! Lehenengo kartulenari bezala, mosketa txiki asko egingo dizkiogu. Eta azkenik, izkina batetik bestera bildu. Ondoren, lore txiki hau lore handiaren zuloan itxatxi eta listo! Wow! Zurtoina egiteko, makila bat kartulina berdearekin bilduko dugu eta lorera itxatxi. Osto bat ere egin diezaiokezue. Guk mezu bat idatzi diogu Elexarmanti bertan. Oi, oi, oi! Zatzan! Ba, listo! Lotz, baina lore bakarra emango diogu? Aizu, arratsalde osoa loreak egiten pasan nahi alduzu. Horrelako 12 beharko genituzke lore sorta bat osatzeko. 12? Gutxienez, hau bikoizten ez badugu. Ez dakit, aideia bat izan dut, ea txilinek laguntzen digun. Txilinek? Azkenengo aldian, txoriak beharrean, aterkiak atera genituen. Lotz, konfiantza pizka bat, gauzak ez zira lehenengoan irteten. Baldago bikoizketa trikimailurik. Ez. Ai, baina begira, lore sorta bat nola sortu jartzen du hemen. Ui, ba, azkar, Pots, egin. Bai, Egin trikimailu. zapi bat behar da momentu bat. Bai. Begira hemen daukagu. Ui, Ea, Lotz, hitz magikoak. bai. Arroza edo bitzilore, otzilin, mago dotore. Emaizkidazu koloretako zazpilore! Aizu, hazen mago egozentrikoa. Bueno, baina funtzionatu du, Lotz, esan dizut konfiantza. Bai. Ui, ate magikoa, Pots, goazen! Ai, guazen! Iep! Iepa!